Eguerdion lagunok, ongi etorri txorienera, osteguna, pintxopote eguna, errezeta biralen eguna, ez dakit zer gehiago. Igual egon gotzebolan ideiarik tabernari bateiri. Hombre, nik ez dut uste hau, pintxopote egunean ataratzeko ez. Pintxopote berezia. Pintxopotea normalean izaten da doaini. Errezak, eta errezak izaten dira. Eta errezak. Hau, bueno, igual pintxo moruen. Bai. Ingo duna, holako, izokin tartar bat, arroz kurruzkari gainean jungo dana, eta, bueno, gaur, banator berriro, behin, sukaldari honen errezeta inuen, goratzen zara alberginia, eta gero ogia, esan, aragixiatua jarri genion, dago esan genion, truko harrapatu genion, da berak urdai azpikoakin. Eta honek beste truko badauka? Ez, baina jartzen diote, egurra ematen diote. Bai, ze ba? Sushi egitean gero erakutziko izut, nola garbitzen da, nero berez, eta bera ikuste zaio garbitzen, horrela egiten. Ez da gizemat komentario hori sushia deitu hori ezin da arroza apurtu egiten dira horrela alea, bueno, egurra, ni gaina, sartu ikan naiz, batzuk ez ditutu ulertzen orduan itzuli, ematen diozu, itzuli eta itzuli jenezu. Eurra, baina latze ematen diote, eta bueno, kontatu gizu nola ingoen errezeta, eta ero jongo gara pauso egiten, eta ikusiko zuen nola egiten den errezeta. Oso ondo. Lehen bizi, arroza ondo garbitzuko dugu, 5-6 aldiz ura aldatuz. Gero jarriko du urrotzekin, taparekin, 5 minutuz zuertainean, irakiten hasten denean, mantendu hor, eta ero zua jetxi eta beste 12 minutuz egiten utziko du. Pausatzen, beste 10 minutu utzi, honi botak edo nasketa berezi bat izango dela. Arroz ospina, azukrea eta gatza. Hau epeduanean, horri bota, olako erretilu batean sartuko du geruza bat, atzamar bateko arrozana, gainean pisua eta hori ostutzen utziko du 8 orduz gogortu arte. Tartarra egiteko behar ditugun osai guztiak, alga izan ezik. Naziko por batean, jarraian, izokina laugitan moztuta gehitu, alga pusketak ere, eta gero izango da, ja behin arroza gogortuta honean, atalak atera, frijitu olio berotan, eta horren gainean tartarra atera, eta ero sesamo hasi batzuekin, ernamuin batzuekin, daukagunakin, apaindu. Ernamuin martikorena? Ez, ernamuinak honek bueno, ernamuinak oin atatzen nahi dira. Gure ama, pitu duela, 2 astero, amak bezazio, pitu lekak berri atatzen nahi dira. Vale. Gero esateko ez dagoela aldaketa klimatikorik. Bueno, jarraitzuko bueno, aurrenok azapla berez nola garbitu behar dan. Bai? Hau da, legez nola izamiko zen, japoniar bat ez azarratzeko, ez? Ez azarratzeko. Orduan, ura jarri, desente, beldur gabe, ona, eta berak hartzen dut, eta olea egiten. Bai, ez da igurtzi bihur, bestela hori, arrozaliak apurtu itxen die, eta... Goxo lan pelota masaje bat hartzera joango aginan bezala, eta ikusten duzu ze zuri geratzen ari dan arroza, ez? Hori almidoia da, azkenian ura, hori... ematen da, ura zikintzen da bi, da arroza zikin dagoela, baina ez da, azkenien almidoia da, eta holan ataratzen da. Berez transparente egon arte, ez? Egon arte, hori da. Holan inbiko zan. Ingo diogu, kendu, ura, berriro barrura, eta honi berriro ura. Eta horrela, lau aldiz. Lau bost, ikusiko dugu. Lau bost aldiz, nik etxean izan dudana, bai behar esaten ditu, Bai. Eta oin hemen geratuko nahiz, ikusi nauzu eta zu patri hortiko lan... Bai, ingo berba. Hori, azkenian bebai, arrozan arabera bebai, asko aldatzen da normalien, olako errezetetan eta egoten da osagaien artean arroza sushiana berezixa izan bidala. Baina, ez da usetan, basmatiakin eskatzu datarako, baina beste, arroze borobiakin beti paeiak eta itxen dozuenakin, horrekin, oso handatatzen da, nik horrekin itxen dut beti, eta, sushian arroza ukitzen bozue, hobeto, izango da, imaginatzen dut. Txikitxo badie, ez? Sushianak egia txikitxo eta borobiltxo, bai. Bai, baina, ez da hausetan, bestia bebai, ondo itxasten da almidoia da kentzen motzazu, eta gero azkenean, perfectamente. Patri, botako dio nola sujitxu ero nasketa hori, ospina, azukrea eta gatza, nasketa horrek egiten du, pixkat kola lanak egiten du, eta gero itxatzita sushian bakizu, arroza geratzen da bilduta, eta horrek ingo du hori baita, egiten du. Horko karameluan, azkenean azukrea eta almibar bat egiten da horrez. Hori da. Beha zelan doia kolore hori, uran kolore hori. Bueno, pixkanaka argitzen doa, dagoeneko 3. indiot, 4. bila noa, eta hemen, beti esan, behin baino egiatan izan duan hemen. Bakizu guk beti daukagula, ura normalean doblia botatzen dela, arroza egiteko garaian,
Hemen erabiliko ditut 300 gramo arroz dauzkat hemen, eta gero hor dauzkat 420 gramo erolan ura. Kontua da, hotzetik hasiko garela, Japoniarrek gure, eskolan erakutsi ziguten guztia dana pupatik hartzen dute. Hotzetik hasita, taparekin, baina karo, hor zeiten dugu taparekin lurrunetan egosiko da. Tapa ez taltzatu behar, ezertarako. Ezertarako. Momentu batean ere, hor geldi, eta esan dako, lehenengo 5 minutu, irakiten gero 12 zu bajuan, eta gero 10 minutu hor pausatzen, eta momentu batean ere ez da ireki behar. Bai. Azkenean, desberdintasuna zigorrek egingo dauena izango da, azkenean, arroz hori gero frijitzia, eitxia misoarekin, eta saltzia bebai apurtxo bat desberdina joango da, baina joan zen urtean nik hasieran bebai, egin haue, honen bertsio askarra, eta arrozaino enkarratutan moztu, eta bakarrik plantxanin, holan ikutu bero bat eta kurrusko hori bat emoteko, baina esan guztiz frijitzen, baina bebai tartarra gainetik, tartarra bai desberdina esan zenik magonesiakin eta itxen hauen, baina azkenean ideia berdina da, eta EITB nahieran badaukotzue eskuragarri, jarritxa isokin tartarra arrozarekin. Berez, oingoan beste bertsio bat izango da, eta ikusiko hau. Itxura badauka ona. Egia da, graziosoa, parregarria da, tipua ikustia olako badauka honek samurai, honek kamikaze jartzen zuten olako painelu bat buruan, Japoniako, gero, kimchia erabiltzen du berak, errezeta hontan, egiten du tartar pikante bat, ez? Nik hor moldatu egin dut. Hor gainar egurra ematen diote, nola jartzen zen hemen Japoniako bandera, horrekin ja kimchiarekin da pixka gehiago txinaldera joaten bazara, eta... Korearrak. Bueno, hemen kontua da, berez hau esaten dute beraiek, eta ja jarraitu beharko denun euneko eunean, utzi behar da, behin garbituta gero, horrela, beste 15-20 minutuz pausatzen. Gero, ona bota eta urrotzarekin beste 20 minutu hor geldi beratzen. Infusionatzen. Bai, nire hemendik, hortik sukaldari japoniarren bat badago, niri parkatzeko, nik ingo gana era askarrean, telebistan zuei askarren bateko, baina hemen ura hotza esan dakoa, tapa jarriko diot, gatzik ez dio botako, gatzak gero botako diogulako honi, eta oin, egur emango diot, eta hoxe, zu ertainean irekitan azerte, tapa hauek transparentiak kristalizkoa direnak ona daukatena da, hori ikusten duzula, noiz hasten den irakiten. Orduan, honek 10 dauka, 5ean jarriko du, irakiten hasten denean 5 minutu, gero batera jaitsiko dut, eta hor beste 12 minutu. Bai, normalen sushiak eta jendeak esan gada, zelako gauza erraixa da nitxiko da, garestixa da, ez? Gainera gaur egun ez bakarrik jatetxetan, baizik eta batzuk badauz Euskal Herriko supermerkatu askotan, bai, aurkitu zeike sushi eitzen dutzuena holan momentuan, da gero etxera da, erueteko. Eta holakotan, zuk pentsau zeike, eske, supermerkatuko bat dana garestixa da, baina eski ikusten bozue, arrozak bakarrik daukan lana, zuk imaginau. Hor, egongo dienik pentsatu da, teknika desberdinak denbora hori mosteko edo laburtzeko, ez? Asko egiten dutena, desiente egiten dute, nahi dut esan, eta horrekin daukate, ze gaina egunean, gero, denak indira, arroza ze temperatura izan behar du sushia egiteko, 36 gradu, gorputzaren temperatura, bakizu oso, japoniarrak oso zehatza direla lanekin, arraia eta esaten dute, arrai oberena behar da freskoena, kontutan izan da, gordini jango dula, ez, orduan, presioa, bai, garestia, zer da garestia, Patre? Beti izaten duguna, ez? Gero, 2 garagardo errez asko hartzen ditu jendeak, 2 euro terdi, ez da... Azkenean jendeak dauzkan bere lehentasunak. Azukre beltza, 2 koiarakara, beraiek egia da, nik sushi egiten duanen etxean, arroza zuri-zuri ez da geratzen, marroia geratzen da. Zeratik, etxean beti azukre beltza daukadalako. Orduan, beraiek zuriarekin egiten dute, zero sushia benetan zuri-zuri geratzen dana, nik hemen beltza, gutxi gora era 2 koiaraka da, gatza 2 koiaraka txiki, eta gero honek berezia etxean ez duzuena izaten, izango zen, hemen daukagun arroz ospina. Hemen hartu, eta hemen daude gutxi gora era 75 gramo erolan. Eta hori da, sushitsua, dala gero arroza ontzeko erabiltzen den, saltzia da.
hori ez, pegamentu bezala erabiliko dana, baina bai, zapore berezisa emangotzana, ospin zapore hori, ez, garratz puntu hori. Lehen pintxopotiana eta gabizela berbaitzen, pintxopotia, badabil, herri batzutan badabil desagertzen, beste herri batzutan, mantentzen da, beste batzutan mantentzen da tradizioa, ostegunetan urtetziana, baina, ez da pintxopoterik, zuk pintxua eta potia, ordaintzen duzu normal. Zuk ordaintzen duzu normal, baina, badago itxuria pintxopote moruan ataratzeko edo hori, eta goiz pintxopotian, naiz eta pintxopoterik ezagoan. Eta Algortan, desagertu baino lehen San Nikolas plazan, basan jatetxe bat japoniarra, eta han ematen zabitzitxun, horako makiak eta pintxopote bezala. Orduan, eurek itxen zabien pila bat, imaginau, san zatitxo txikitxo bat, baina, basan gauza bat olan kuriosua da, betxu. Bentsat, agadagoakin edo, garagarduakin edo, freskagarriarekin edo, urarekin, atarasetzen zotzuen, da betxu itxen zinun. Eta hor, egia da, lehen esan dugu, pintxopotia normalean beti izaten dizien, pintxoak alde batetik, garestiak ezin dira izan, ezin dozu horan azpizunarekin pintxo bat, noski. Eta baita erresak montatzen, ze kontutan izan da, pote bakoitzarekin eta barbazo, eta hor osoikoa zen, txampiñoi bat, eta betiko klasiko bat, txistorra zati bat, kroketak, horrelako, gauza askarrak erresa prestatzen, eta aukera, eta merkeak, ez? Lehen, arrasateko hotelien, jabez aldatu zain da, ez? Ataratzen zabien txitxiribak. Horako, kasolatxo txikitxo bat, eta orduan ataratzen zein, eta zure zabizanaz, zure garagarduakin, 28 gradu terrazan, eta txitxiriolan txoixua ez da, txoixua harrapatzen bat zinun. Tartarran nasketa ingo dut honi, ontzeko erabiliko duguna, hau Instagrameko sukaldari handi baten trukoa da, berak iten du beti honekin, berakatza txikitzen du. Ez da kaso izango Patrizia Viteli? Ez du, eguneroko food diario, jarraitu, merezi du benetan. Izena tipan ez dakin nola. Simpatika jatorra eta hori, eta gaina, beti hauka da jate jolan, jarrai ezazue, bai. Habitua food diario. Botako dira da, berakatza tal bat, ondo birrinduta, gero, hemen daukat, xakea, patxarra, arrozan patxarra. Gero daukat, hemen, soja, parkatu, nola di horrek, asiak, sesamo olioa. Zabaldu sesamo. Hori da. Gero, soja saltza, azukre pixka bat, eta hemen daukat, miso pasta, esaten dana. Orduan, hauek hemen nahaztuko ditut, eta ero jungo naiz, ezurraketak endu dizkiote izokin horri, azalak endu, eta zati txikitan, labanakin mosten. Hau da. Tartarra egiten. Eta, tartarrak ezagutza ditugu, eta gaur egungo gastronomian eta hemen Euskal Herrixan pila bat ezagutzen die, ez? Hemen olako gastrotabernatan da gaur egun, menu bardina daukotzu leku danatan, eta beti tartarren bat olan leku modernotan da, jausten da edo badago hori sokin tartarra, edo, aragi tartarra, egalusiakin beba egiten da, baina berez jatorriz? Lemoan nun janu, abello. Ajo blanco, euskera tu imarru, ajo blanco da ajo blanco. Bai, sopa hori almendra nata. Ajo blanco krema gamba tartarrarekin. Oso goxua, kombinazio oso. Bai, oso olako katillo batean da. Nun jasinen baina hori. Garain. Ez hona. Garain. Aboizen januen, eta hor neukan, bikotean nire urte betetzetako paria hor geneukan, horri zian, da azkenean joan umeak utzial izan ditugu, eta bio joan ginenan, bikote moduan. Eta romantiko bat. Bai, eta, karta hartu nuen, eta esan gauza batzuk, hemen iteko modukoa badira, hori tartean, eta saiatuko gala olako gure bertsioa ateratzen horrena. Beraz, inspirazio politxa da jatetxietara eta hurbiltzia, da gozatzia, lehengo, anitzen daben errezetiekin eta, baina gero ideiak bai otutzen gatzu, solako menuak eta kartak eta ikusitxa, burura etortzen gatzu, etxien zerekin nahastu osagaiak eta txorien Bikote horre goten da. Ni egoten naiz hemen gozatzen da, zu pentsatzen nola ingo duten nau, nola tarako duten beste, baina badauka bere xarma hori gauza politxa da, ez? Itea zure, zure ideia, nola autuko zitzaien, da, Hori da, azkenean, sukalde munduan, zabizela, hori izango da, errezena zu, ez dakit, modan itxen bozulan, eta joaten bazara, ez
dakit, olako iria handi batera, egongo zera fijatzen nola jasten dan jendia hemen, da jaitxu den dau, da bestio besti Maialen, juten garenean, beste herri bat, eskola aurretatik pasa, eskolak, ez? Aurretik. Eta ikusten dituan, jolas lekua da, eta hori, nik hori ez nuke jareko hor, jolas, eta oime, futbol zelaia hemen, danetan futbol zelaian. Bueno, maja, errexia da eiken, ume pilo bat hor dauzka, baloi baten atzetik, baina, bueno, berean, bakoitza beria, eiken no, Gertatzen da. Bueno, tartarrak berez holan jatorriz, nik pentsatzen Frantziako hasiera, baina Frantziar Polinesiatik dator berez. Nik pentsatzen dutan arrainakin egingo zabela, eta gero, Frantziako Polinesiatik Frantziara, Europako Frantziara, eta gero Frantziatik mundura. Eta egisa da, originala edo Frantzian editzen zen lerena izaten zela aragixana, normalian aukeratzen zen koipe barik olan aragi puxka on bat, azpizuna, ez, lehen esan dugun bezala, azpizun on bat, aragixa murrena, eta lauki txikitxotan moztuta. 0,5 sentimetrokoak, olan, txikitxuak eina. 0,5koak imar ditu nik, bai? Ez, ni oin hemen, nire... Ez hostia, izokinanak 0,6 bai helduleikela. Vale, ja, larretzen. Bueno, eta azkenian puxketa bai izaten die, bakoitzak nahi dagoen bezala jartzia. Hore, algortako japonez horretan, egon nintzen nien, hor, puxketak tartarranak itxinea lodixak eta bai, jo. Azkenian, nagagixa izaten bada, kalitate honekoa, gustatzen da, hola, nagora sartzia da testura politxa ukitzia. Orduan, hori zuen arabera. Baina Frantzian originalki, satixak izaten ziren txikitxuak. Vale, 0,5? 0,5. Vale. Gurezu metrua horregia atratia. Hemen dagoeneko azukrea eta gatza disolbatu dira, eta baina utziko dugu hemen, pixkat epeltzen, honek, hasialde irekiten honek. Honain direz, vale, parkataz. Ointxa esiko da. Bueno, eta... Hori, normalian ez da bakarrik aragisa edo arraina holan lauki txikitan jartziakin, baizik eta gero jartzotzazu olixo bat, jartzotzazu soja saltxa, eta ontzeko beste hainbeste erseta. Guri hainbeste gustatzen gatukun izen berezi honekin Worcestershire saltza, hori beti egoten da, ez? Klasiko handi bat, bai, aragienak behintzat beti eramate dute. Arrainetan bai, noixian behin aukitzen dau, ez? Azkenean antxoa saltza putxoa badauka eta saporia pila bat altzatzen dau, orduan, sapore desberdinak aukitzen itxu, ziapea bai, aragixetan, hori, ez? Arrainetan batzuk mahonesa saltza utzi, beste batzuk saltza mina, hainbat errezeta dauz, eta azken aldixan bai, azidie tartarrak itxen barazkixekin. Nik ezagutze dutena, edo ezaguna itxegatena, tomatiana, eta hau ez da, entzalada bat bakarrik, laukitan mostia dana, ustai baten jartzea da tartarra deitzia, baizik eta batzuk itxen dagoena da, bai, tomatiak deshidratatu, hau da, lehortu, igual, labian, 2 ordutan, 50 gradutara, oso ondo lehortu, gero, honek txiki egin, eta, aragi tartar bat egingo zaren bezala, beste osai guztiak eta berdinak erabili. Bai, berdinak, eta orduan geratzen da, testurat supergoxu, eta golan, hogi kurruskari batekin, oso ona, aragisa eta arraina baino, askoz bemerkiagoa, eta oso, duina, holan zaporia. Bai. Ze batzuk izaten dira, hau tartarra gure baso deitzia, deitxu nahi dozu moruan, baina tomatiana bai ataratzen da ona. Nik Juan Sanurtien bai hasieran nolen, agoratzen az, nire lehengo errezeta izango zen, edo... Izen bat embutidoak inero, saltxitxoiakin. Fueta, zan hori da, bai. Oso goxua zegoen. Oso goxua, bai, hori Andaluzian eta, Bai, nik erostik egia da, bai, sare sozialetan ikusi izan dudala hori egiten da. Eta hori saltzen dute egia da, erresa da, originala bada, eta oso goxua geratzen zen. Eta gero, badau jendia, ez dakit, zu Dori zelan izango da, baina nere ama, Idoia Lazpita, ez dago zebe hartzen gordina, arraina eta aragisa, gordina hartziakin, eskako bate gustatzen da. Hori, ez dakit, nire bikotian amai besta, bape. Eskontzatan eta egoten garenian, ez, ointxe, gure lagun asko eskontzen die da. Gurasuek eta etorten die bai, ze laguna die bere gurasuenak eta askotan, ez dakit, hori tartarrak, gaur egun geroz eta ohiku hau da. Eta beti ikuste dituzu gurasuak, kozina hori apurtxo bat. Prantxatik hilda dagoela, ez dagoela sufritxu behar, hombre. Ez gaztio gara gixau, gordina jatiakin ez daukagu arazorik. Ontxo lakan behar, poke bolpia, sushiak, tartarrak, baina bai. Patri, nire haitxikeri espageti platerra bat ipitxetzen, babarru batzuk eta zer da, eta ez da, sasoia die, garaiak. Bai, belaunaldiz, aldatzen doia, ez? Eta horregatik, behitu, gordinik esposuna janbe bai, tartarrana... fuetana edo tomatiana edo olako zehose asmatzeakin,
Hori nire lekuarriako baten alaba, Getarik, aitxar izan zen, eta sushia eman zion da. Ez da utxarto, baina arraina plantxan egin urrengoan, da nire eta tomatei arroza porro bota gainetik. Urrengoa, bale? Hartu, eta arraina plantxan egin zion arraina, ez, bai hartu, eta arroz sushi arroza gero tomate jarri zion gainetik, ala. Venga, bezeroa beti dauka bere arrazoia. Ez arrazoia, bere arrazoia. Hori da, eta, bueno, arrozak imentza sushia badoia, eta arroza jartzeak ime bai, jendiak, bueno, zailtxasunak dauzka, ze arroza mundua da, eta zailtxasuna bai badauka beria, orduan, bueno, guk hemen, aipatuko zuegu, itxendien akats nagusixenak. Ez dakit zuk ezagutze itxuzun, edo jendeak esan dutun, arroza ez dakit segaitu gai eskaton dataratzen, onegatik. Bueno, hor jendia, ez dakit. Neurria, puntuak eta hori, baina, bueno, nik uste gehiengoak hori, hori, egia da, beti esaten dauna, ez da berdina, ontzi istu bat, ontzi zabal bat, orduan, ura gehiago gutxio behar du. Bueno, ez pentsau. Ez genian, akatzik nagusixena da, arroz danak, kosinatzia, berdin. Eta azkenian, arroz mota desberdinak badauz, badau basmati arroza, sushian dako arroza aipatu duguna, arroz borobila, arroz luzea, arroz hau basatia deitzen dana, baltza gorrixa marroia, badauz pila bat arroz, eta bakoitzak badauzka bere berezitasunak, bere denborak, bere urak. Integrala batez ere, beti horri integrala jentea onzan momentuak, modan jarri zela integrala, baina, hori ez da, integrala behar du, doblia denbora gehiago, beratzen utzi alduzu. Integralakin da truko bat da, ohitura daukagu, garbantzuak eta babarruna beratzen jartzeko, integralakin berdina, utzi beratzen, eta gero denborak erdira jitsiko dituzue. Hasi ziren, holan, itxen bebai, ziela integralak, baina kentzentzot kanpoko oskola, holan, asaltxo geruza bat edo, eta horrek bizitxun bakarrik 15 minutu. Eta integrala jarraitzen zuen izaten? Bai, oza, gero erakutziko zut, interneten. Bai, gero erakutziko zut. Eta, hori, semi-integral bezala uste saltzen zala, baina berez, marroixa esan bebai, txantxurixa. Baina, bueno, ez hauela ukingo integral bat edauzkan. Hori da, normalian paketietan eta jarten dau, zenbat egozi biozun, zenbat urbiozun da zenbatez, eta granelian erosten bozue bai, dendaritxai galdetu eta horrek emogotzu aholkurik onena. Baina hori, jakin denbora asko dauzela, ze batzuek bauki, nik beti itxedut paella eta paellen dako die 3 edalontzi urana arrozeko bat eta 20 minutu. Baina, bueno, igual itxen bozu basmatia, olako kasola altu baten, igual bide dau, edo tapaute, desberdina. Bakotzak izango itxuzu zuen trukoak, eta esan dakoa, eta arroza beti bozu. Bai, eta beti garbitxo inbida. Hori nik askotan esan du zereal eta babarrunak eta garbantzuak eta dilistak ni berdin zait, olako gauza guztiak ohitura txarra ez da garbitzea. Eta ez gabiz izaten gu lehen garbitu moduan hor almidoia ateratzeko eta ez. Garbitu izan dezaketen hautza eta kentzeko. Eta naiz eta padauden jateko moduan eta higienikoki zuzenak diren, noski. Baina, bueno, diristetan eta gertatzen da ez noixian behin, naiz eta garbixak izan eta naiz eta kalitate gorenekuak erosi be. Hor hautzan bat iken da gainean. Abitxon bat, ostotxon bat eta jausten da normalian. Orduan, horretako ez da ohitura txarra. Hori ez, uretatik pasatzea eta horan, almidoia bebai kentza otzazu arrozai biozu, baina, bueno. Apurat garbitxuta be, horrekin nahiko. Horri bai, risoto bat inbar baduzue, bakarrik garbituz, almidoia interesatzen zaigu risotoan, gero lodi geratzeko saltza hori, hor ezio zueken. Hori da. Eta horrekin ez, risotuakin ikusiko zinuten, zuek txien, lagunen artien, txokuen, zuek bai. Jendiak, jende batzuk, estotzenak arrozai, bere hortan usten. Denbora danetan marietan da. Risoto bat izaten bada, hori bilibizarea bueltak emote, baina jo badu munduak. Hau, tapiak endu, buelta bat emon. Hau, bestia, eta haber zelan doian da. Zikutu tapa hori, Hau ez dut ikutuko, baina ikusiko zu, horako jendia badabi hilabeti da. Jo, utzi oso bere hortan itxera, azkenean, ura bebai horrek itxeotza kalte, da orduan igual, gero ur geixau edo, ur geixau bota bitzazu, edo gutxia, horrek itxera lurruna, mugitu itxen dozu, orduan, arrozai ez jako komeni. Nik hor, sukaldari valentziar batekin, eta nik guri eskolan erakutsi ziguten, ura bota, bi buelta holan, eta debekatuta, ez da ekutu ere egin. Ni hor sukaldari valentziar batek erakutsi zean, esan zean, a ber,
hasieran nastu inbar da, 2 minutu terdi, apurra muitu inbar da ondo, ze aleak hau da, pasta egiten duzunean, pasta botatzen duzu makarroiak, eta horra hasieran irekitan muitu inbar die, ze bestela pegatuta geratzen di, itxatzita. Arrozarekin berdina, itxatzita geratzen da, orduan arroza leku guztietatik ez da berdin egiten. Orduan, minutu bat, botatzen duzunean, pixka dena ondo nabasi, banatu arroz ale guztiak, eta gero utzi lasai. Temperaturakin jolastu, hasiera makizu zubizian, gero jetxi egiten da, baina hasiera batean, gero batzuk esaten zuna. Eta gero egia da, gu ginen Gironako oso jatetxe on batean, eta nian geratu nintzen, nire eskema guztiak apurtu zizkean. Tipua sukaldaria, 2 minutera mogitu zuen, bostera ere hartuta, koiara batekin, beratzi minutura ere, eta nik esaten, ai, ama. Gero bakoitzak, bere trukuek eta aukiko itxu. Bai, ni isilik, eskinatean behiratzen, arroza, zoragarri zegoen, baina bazan arroz bat, pixka zeukala gehiago, risotto baten altza, krematxua. Igual zan berak nahizotzan emon puntua, ez? Ero, beraien arrozan nortasuna, ero horrela iten dituztela berak. Izango zan. Eta gero, beste akats bat bebai da, arroza ez ustia pausatzen, ez? Ze, egisa da, kasolatxo baten eitzen bozue, edo, sartagin luze baten bebai, bai ala bai, barrukua, edo, sakonekua, oinarrikua, geratzen da, askoz be, esiaua, ez, goikaldia, baina goikaldia azkenian lehorraua geratzen da. Orduan, ezetasun puntua aukitzeko bardin danok, hori bat, tapatxo bat jarri edo trapotxo bat olan paellatan, eta 5-10 minutun artean pausatzen utzi bida, horrek aukitzeko puntu berdina, eta hori. Hau, probatu inbar da, beti. Beti zerbait egiten duzunean, probatu. Honei falta izaizkio, 5 minutu hor egosten, eta gero itzalingo da bera bakarrik, gogoratu ina 12 minutuz euskal egiteko, eta utziko du beste 10 minutuan pausatzen. Hau, oskaiura hotza. Eta gero izango da, atera arroza, hor beraiek badauzkatu olako abaniko batzuk, eta egiten dutena aldaen azkarren. Arroza ostu, olako erretilu zabal batean. En plan lokomia? Hori, pixuaren 110, en plan zer? Lokomia. Zuk esautu zu lokomia? Nik bai. Nire garaikua da. Ez nire garaikua. Ez nire gurasoekin. Gero, behin oztutakoan, botako dio, izaten da, 110 bota behar zeio, ospin nasketa honena, arrozaren pixuaren 110. Ondo naziko, eta hemen dauzkat, 2 erretilu hauek ere beltzen dituzten dagoelan. Hau edo txokoan, janaria sobera geratzen danean, etxean hona ditu, kobratu iten die, bazkide gureko ariagoa diren txokoetan, olakoa daude, olakoak eta plastikozkoak, eta da etxera eramateko janaria. Jarriko du geruza bat, tamaina honetakoa, eta gero gainean, beste bat, eta pixuarekin. Oskaiura, 8 ordu, ondo trinkotu arte. Eta gero etorriko gara. Baina, horre pausuak ikusiko dituzu. Hemen gabiz ja, pixkanaka pausuak aurreratzen, rezeta osorik nahi du ikusi, honi atara dut, ustu dut pixkat, eta gero bota dio susitsua. Susitsua. Dala, azkenean, azukrekatz eta ospin nasketa hori. Honek izena japonerrak ematen dago, ez? Zintxanen edo Doraemonen pertsonaien bat. Egun ematean parre gure zuen, Patri, ez tozu zer ulertuko, baina da, ikusi zazu Doraemon erolako bat, berzio originalian. Berzio originalian. Oso parregarria da. Nik umei askotan jartzen diet, eta barre batzu dut ditugu. Orain, ingo guna da, hau, hartu, eta esan dako, lako, geruza fin bat, fina ez, Suxian tamaina holan, holako 2 zentimetro holan gutxi gora era. Oso ondo. Jarri eta ondo prensatu behar dugu, Eta badakit, ez tozula ernamuinik holan lortu, holan apaintzeko ez, baina berezko izango zen ez, jatzia tipuleta holan apurtxo bat moztuta, edo ernamuinen bat holan apaintzeko ez. Berak jartzen ditu holako lorea batzuk, gero azkenean, eskura dauka zerbait berde pixka bat, ero ikutu bat holan, guk sesamo hasiak botako izkigu hemen daukat nori alga. Gero hor nahaztuko duela pixkat, ez diot bota hasieran, ze hor bustingo zan, da ni bai nahi du bukaeran ja erabiltzea. Eta hor, beltza jarriko dio pixkat gainetik, eta horrekin apainduko du, baina, ondo egon zan, ernamuin batzuk gero egia da, asko apaintzen dutela holako errezeta bat. Eta gure gidoilaritxak, osagaien artean, ernamuinak irakurri zitsunean, ze etorrika gomurura? Zein segundu bat, igual etxien bebai pentsatzean nahi daue. Ernamuin.
Erramun Martikorena abeslari euskalduna etorri jakon burura. Pentsa bortik. Osa, eman zion imaginazio pilo. Eman sotzan. Bai. Eta, bueno, horrei buruz, ingo berra, gerai buruz, ez, ja, probaitzatzen gaia daukagula hementxe. Gure, hartzaia, abeslaria, Euskal Herriko baigorrikoa. abotz honetako bat. Bueno, honi, etxean, nik indiodanara hartu, pixua jarri, Bai? eta emaitza hemen daukagu. Hau da, ja, etxean egindakoa, eta esan dakoa. Marroixka koloria hartzen dago azkenian, bueno, azukriagatik, ez? Baina azukre beltza erabili doalako. Hori da, baina azukre txurixa jartzen motzazu, zen zuek normali izango zuen, suxian arroza txuri-txurixa izaten da, hori azukre txurixakin itzen dalako bakarrik, baina, bueno, zaporien berdina da. Ni panela azukrea erabiltzen, etxean panela azukrea daukagu, eta panelakin horrela geratzen. Oin hartu, tekusten duzen nola, molde bat bezala geratzen dan, itxatzita, eta oin, baingo ditut hori, esan dakoa. Moztu, eta bai, atalako lakoak ingo dira. Hemen ekilore olia daukat, berotzen, eta hau izango da mostea, gero frigitzea, eta bitartean ingo du Erramun Martikorenen musikarekin, ez? Oso ondo, bueno, zein da zure abestiolan gustokuena, berak inzagoen Salvadorren eriotzan olan bertsio politxa. Hori da ezagunena. Bueno, ez dakit ezaguna izango da, lehen esan duguna erreztekin bai, belaunaldiz, ointxe, oindala gutxi atara zauen pei horreparazekin zetakeko abesladesakin bat, hori bertzio itzulera. Bueno, berak bai egin zauen, beraz... Oso moderna, bai. Baina, gazti gabetzen motzazu igual, hori izango da ezagunena. Bai. Baina, bueno, Erramun txikix esanetik, ikastorara joan zan, eta etzakixen frantzesez ezebez, baina han ibilizan da, andereinuek esan zauen, honek badauko abesteko lan ahotsa fina zebeti egoten omen zan, abesten bera garri? Abesten, bai. Niri, bere kantuak eta betak itxe bertsuen eta euskal kanta tradizionalen bertsioak eta niri gustatzen gat egoak ebaki banizkin hori abestixa pila gustatzen gat bere ahotsak. Erramun Martikorenen abesten jartzen badioz edo zer gauza, ondo ingo du, bere ahotsa, bueno, artista bai da. Orduan ni partetzait zein. Eta Euskal Herri osoan oso ezagunak, beraz. Azkenean horre baitzen Salvadorren eriotzan inguruan, ez? Hori bada ezagunena eta zenbat abestu dugun danok hor sagardotegian koruan eta saiatzen gara Erramuni imitatzen, baina, bueno, esan emoten du oioloka bat. Ez dakit hori, omenaldia dan edo... Guk egiten duguna, bai, insultu bat. Bai, berari gisa joai nik ez dakit, ondo iritsiko zaion guk egiten duguna, baina, bueno, bai, bera artista da, gu sukaldian zerbait moldatzen gara, eta hori ere neiko ala nola, baina kantuan dakienari utzin behar zaio. Hori da. Argi da, borduan, ez da zu izan zeinan zure... Salvadorren eriotza. Salvadorren eriotza zure gustokuena. Ni gehien gustatzen zaidana Salvadorren eriotza. Orduan, abestu baino frijitu ingo zu, ez? Bai, Salvadorren eriotza ez dakit, baina bai, guk ikuste duzu, holako bloke batzuk geratzen dira, eta gure duguna kurruskari eta ez da kozinatu behar, egin da dago, oskailuko hotza kentzea, kanpotiko lan kurruskari ustea, eta bero-bero dagoenean, eta gero izango da hori, atarako ditugu hemen, eta bota behar dugu, tartar pixka bat gainean, tartar horri oraindik nori alga, ezagutzen ez duzunako, nori alga da, alga beltz fin hau, erabiltzen dana, sushia biltzeko, horren makiak, eta horren borobilak izaten diena, hemen guk induguna da, laukitxotan moztu, eta orduan hau, oin. Beitu. Horrela. Goxo. Bai. Eta hau gero bi mokadutxotan edo... Biru... Bi. Bai, bitan bai. Bitan bai. Eta gaina, Patri, notizio hon badauka zuretzako gaur. Ze, hotzak jango ditu. Eskara erreko. Noizean behin, beti erretzea. Zainen bideotaldia. Ez da, ondo, beti erretzea, hemen, hau bai dala, behar ez da ibili behar gehiagi mugitzen, ze desmontatzeko aukera daukagu. Orduan, hau bai dala nik gomentatzen dizuet, ondo bete, eta olia goitik, betik, aldamen guztietatik izatea, eta ondo beroa, zemen azten mazarete sartai batean geruza bat behien, inaldezu, baita plantxara egitea, sartaia oso beroa badago, lehengunen egin duen hau, nola, tatakia bezala, bueltak june ematen, baina hor, arriskoa daukazue desmontatzeko, dana gure, horkuntza guztio. Eskenean, sardesakin ibiltzen azare, bueltia emoten hortan, aukiko zua arriskoa orduan, hau, koiara batekin, jarri, eta gero galtzatu, azkenean... Vale. Hemen, oin,
Nori alga beti azkenean bota behar zaio, ze egiten dana, baina dugu, badaukalako testura berezi bat, eta ez dugu nahi gehiegi umeltzea. Baina, kurruskari egongo da ez, arrozakin batera. Bueno, kurruskari, ezetu askar egiten dala, baina, bueno. Eta, hauek izango ziren gure bloketxoak, pixkanak ari direna gorritzen. Eta falta zaigu, Patri, jartzea, bera, nolako bandera Japonia da. Eta bedotzut. Itele. Sustu, hori, enfoka imizotasuna aurpegisa, Sustu pasadozu. Ekarri da, nola da plater luze hori daukaguna, Patri? Politxa dana, bai. Politxa dana, bai. Hau, betxutziko duten ben. Hau, Goimaiako jatetxeetan eta... Hori azpikoa. Bai. Michelin izarreko jatetxeetan eta hartzen dan, ceramika marka bada. Bai? Benetan, bai. Eta, atxorien gutxiago... Ez dugu merezi. Ez dugu merezi gutxiago. Ez dugu zuek merezi. Hori da. Bueno, orduan bat... Zuko, imaginatzen duzu pintxopotean dago jartzen, Patri. Egongo zan taberna, beteta mundu osua gureko zagoen joetie. Badakigu, ezala jungo, gure gurasoak igual eziela jungo. Hori da. Bueno, arrazten bebai, lehen musibar pizzerixan, lehen pintxopotia hitzien zan garai horretan, bere pintxopotia egon zanean bor-bor, hitzen zabien pizza satixak, emoten zabien. Bai, ataratzen zabien, bai, pizzak hitzen zabien, bueno, ez dakizen bat pizza ingo zitxunen atzalde baten, baina hitzen zabien, bai. Ba, claro, pizza gaina, holan, laukia inda. Ez, horrek hitzen zabien pizza, tradizionala, borobila, eta... Bai, eta ero irukiak ematen zituzten, oza, bakoitza iruki bat. Hori da. Abitu ze hona. Oso goxua. Baina, hau ez da... Ez dakit aukeran zen aixeko nauen, Zau bada berezixa, pizza bat igual... Bai, hau, hone badauka bere ikutua. Hor, sesamo pixkat, baitu, hemen ernamuin batzuk egia da, ernamuin batzuk ondo geratuko ziren, baina, bueno, ez dauzkagunez, hemen daukagu, gure izokin tartarra arroz kurruzkari gainean. Jam. Ez nazera erreko? Eta kennek, Oinarria beru aldao. Pitxoa, bai. Bueno, a ver. Dole, onda, Bona geratu da, bai. Eta nik ontxe, beste erreztabila bat ekazatu gainera. Kurruskaria be, bai. Eta pintxopoterako aproposa. Epa. Eta errezeta biral batetik, beste errezeta biral batera, baina neria ez da izango bi mokadutxokua, baizik eta 4 edo 5 aukiko ditu. Oitartekoa. Bai. Hau da, Korean eitzen dan txakurtxo beroak honek. Bai. Baina, bueno, badaukie bere era berezia, itxeko. Eta, eingo, kontauko zut zelan. Venga, eingo. Saltxitxa bakoitza 3 zatitxan ebakiko eta gazta 6 laukitxotan. Tamaina berekuak izan bidie. Brotxetak saltxitxa eta gaztakin egingo itxugu eta arrautza irabiatu harto malutak apurtu eta gorde. Gero moldeko gia arrautzetik pasako, saltxitxa eta gazta bilduko eta harto malutetatik pasako. Frigitxu eta zerbitzatuko dugu keptxupakin eta ziapeakin. Gure gidoilari arrezeta honekin eskandalizatuta utzi duzu. Zeba! Ekusi dituela eta zan, boa! Sekulako bomba kalorikoa, testualki irakurtzen dut. Horrela. Esageratua apurtu joa bada. Hemengo gure beste lankia biratzen duen, pentsatzen zuen, honek guztiakin razio bat ingo zen nola, eta honek ikusi du, ez da izema pusketatan moztena izan, da... Ba, ez da inbesterako. Ez dakit, bueno, egia da, bueno, kaloriak. Noizean behin, beti esaten duguna. Hau ez da egunero jateko, agian astero jateko ez da ere. Baina noizean behin, orokorrean, zuzen eta garbi eta ondo jaten badugu, noizean behin horrelako gauzak, eskatu egiten du gorputzak, nik uste dut eskatu egiten dizkibulako gauzak. Eta behar ditugu, eta horrelako kapritxotxo eman noizean behin emanin behar da. Eta kaloria gutxi batzu, bueno, gero afaldu, ingo pixka zurrunago, eta listo. Zati txikixabok da, jazta. Hoi da. Hau, gauzia da, idoia da. Hau, holan?
Bai? Eta saltxitxekin, hau da, gazta eta saltxitxa edo saltxita eta gazta. Vale. Orduan. Eta gero, a ber, gero ogitik, gero, zeperez, errezeta hau ikusi dut, ogia beberai egiten dutela legamiakin, hau izango zen, aldaera erraza, ez? Hori da, horregatik, birala aldera joda. Orduan, hau itxen daue, behitu, gero, hau, ogia, moldeko ogia, pasatzen da, arrautzetik, biltzen da holan, eta gero iten ogi birrinduti pasa beharrean horrelako harto malutetatik, ez? Hori da. Horregatik da askarera, hori. Duda zeukala, gure gidoilariak. Duda bai hor? Entzun duela harto malutak, deitzen dela harto malutak, hartoarekin ez daudela, entzun duela ez daudela hartoarekin egin da, orduan zerekin nik uste ba. Harto malutak. Irin, gari irinak eta nik hori entzun da irakurri eta gero esan du, bueno, junin honez. Eta hartu dut, zuke karritakoak, 118 harto maluta, hartoa, eta gero dauzka. Azukre edo gatza, ez? Gatza eta antiosia jatzaiak. Ez dauk ezer, 3 osai eta harrituta geratu nahiz, Zen ikusten nuen, zaporea mateko ere izango du beste zerbait. Horre bai pila bat egoten die eta batzuk egoten die kosarixetarako eta horrek aukitze dituztenak. Kakapia bat, eta gero beste batzuk da, oso naturalauak, eta nik naturalak horrek ekarri ditut, eta... Balaude hauek, beraiek, nik onartzen dut, txikitan, jaten nituen hauek azukre duna. Zeuden tigre bat agertzen zan, eta ziren maluta hauek azukre geruza batekin da. Nik horrek janal nituen, esnea lehortu arte botatzen nituenan, esnea ja desagertu egiten zan, eta, desente, eta gustatzen zitzaizkean, pila bat, eta gero, kendu nintzen, engantzatuta nintzen horietara, kostatu zitzaidan, era bateko azotu zitzaidan, bai. Eta bie bat zeukaten, eta tigrea ziren, zoi guztu tigrean haziela, bai. Ez akordatzen, egizan ni nazila txikitatik, behitxu, horan, zerealak eta ez? Arrarua izanaz beti, horretako, eta ez freskagarririk, horan txikixan nintzenean, inoiz, baina ez da ere gurasuak sostielako guztan, horan, poteuan eta... Mostuan nik besta mostuan, nik ura, ez nintzen sosa horretako, eta hori, gurasuak poteuan eta ez da makinatxoak bez nuen eskatzen jolasteko, eta guatzen ez lagunak eta neotezien makinan, da ni horra aspertu iten nintzen horre makina tabernetan neotezienak. Nik pasan nintzen, beti gozari etxeko beti izan zen, kafesnia, baina kafesnia nik kakao edarik ez, kafesnia, Maria Galleta, gurina, eta Maria Galleta. Eta holako dorre bat egiten nuen, guztira ateratzen ziren 12 galleta, seikoa izaten zen. Eta horrek osatzetik hori izan zen, gero ezagutu nituen zerealabok, eta esan nuen, aurkikuntza. Baina hori bai, esne hotzakin ez. Nire esne beroarekin gustatzen zitzaidan. Hotzakin zerealak eta... Holan kurruskari ataratzen dira, ez? Beroarekin ez. Beroarekin egiten direna. Eta nik zerealak eta egia da beti jan izan ditu dela esne beroarekin. Esnea, o kafesne beroarekin, ero dena lakoa. Honontxe, bai, bota idazu. Honek harto malutak... Pixka txikitu ingo dituz, txikitzu ingo dituz, azkenian egoteko ogi birrindua izango bazan moruan. Holako, hain beste zaina. Hauekin oso goxoa geratzen da baita, hartu eta oiasko papar bat, solomoa, erolako zerbait, hartu irinetik arrautzatik eta hemendi pasatu gero. Eta beste ikutu bat ematen dira. Eta egiten baduzue gusanitoekin, hori ere oso goxua geratzen da. Umien litxarrixa horrekin? Bai, baina hor gatzik ez bota, Gusanitoak egiten baduzue gatzik ez bota. Pentsamen hauen esango. Bai, guk egiten batzala irina, gero arrautza, gazta birrindua, eta gero oiek, eta, olako biurrik ere bat. Sesamo ireki? Ez duzu esan. Ez dut esan da. Hori, basauen, zure gunian bizidan nire gurasuen lagun bat, konta honaben hemen, arrautza apurtuak itzen zitxula, baina patatan ordez jartzen olako gusanituak eta. Zan, gaina medikua zan, pentsa, medikua da, ondiokan, ondekon bizida, baina pentsau, en fin. Hori guri entzuntik oso, alez egita guri hemen, lehen gu medikura juten ginen, eta ikusten zenun, zigarroakin beti, kriston keia, eta medikuan, hola, izatezan medikuara juten. Adi, zigor, hemen txe. Ogi, holan moldeko ogi bat, bi aldietatik. Busti? Busti? Jarriko saltxitxa bat. Ogolaxe. Hartuko zau. Bildu. Eta ontxe. Pasako... Txarrezina, da, biurrikeri bat, baina, Itxeko be, umiei eskatu, ez? Gero platerro bat nuna tara, ez? Igual, jarriko du. Gero.
Honekin egin gau. Hau, kroketa bat izango basan moruan, azkenean. Irinetik eta arrautzetik, irinetik eta ogi birrindutik pasa biharrian, ba, moldeko ogia. Baian, bueno, berez hau panko irinarekin, ero ogi birrinduarekin ite dute, bakizu dela ogi birrindu lodi hori. Bai. Baina, bueno, hau da beste bertzio bat, guk gaur Hori da. ekartzen dizuguna. Eta, bueno, zer, batzuk eukingo ditugula montauta eta ero jungoa frikitzen? Bai, hasiko naz bat frikitzen. Kabitu, Kutsua gehiago. makilla kabitu bai? Igual Holaxe. inbarko dena, bai, sartuko zulan, ero mostu ingo makilla. Mostuko? Ez dakit, eh? Mostu, mostu. Mostu ingo zeu. Brauko. Venga. Bat ingo probia. Jos, kontu zibili horrekin, eh? A berren gabitzen den. Entxe bai. Eta holako batzuk, ba, aurkitzen dugunean inja, eta horreko gara, saltzakin. Bueno, ba, hemen txe, gure corn dog korearrak. Boa. Haukitxo, ez dakit pintxopoteako aproposak dien, ez? Honekin, pintxopotea, honekin batekin jaiten duzu eta ez tozu gaten gehiago. Bueno, eta gero, holako biberoi batekin, Eramaten da, holan ketchupa eta holan, Zeango da, bai, holan hori da. gone gainean. Orduan gu jarriko txau. Ketchupan, holan, Pixkat. marratxuak. Julen, mesedes, hau, gaizki ezin dago, hemen gau dana daude holan, itxauten, noiz bukatuko, Alesek esan dugu motz geratu dela, bera aurkezten dela lehenengoa dastatzera, hor daukazu. Vale, beste hausa batekin zan. Bai, bueno, hemen gure kolore sorta. Bueno, berde hori, ez dakit, berde ondo geratzen da. Berde, Bai. hau da, berde pistatxo. Pistatxo berdea da. Nik, legunen kontatu hori. Horregatik marra gehiago jarri doz. Best! Kataluñakoa, ala! Petardo! Joder, guk katalanakin ondo. Gora Korea, Bizka Kataluña, hauek gure corn dog korearrak. Vale. Zein da azken atara lehenengoak atara zuzenak ez erretzeko. Enaz akordaten. Orduan, ez duzu ordenean jarri. Jantzez atarra da. Hau, zatarra, hau Bai, jamarra. ez die jargazkirako ez, holan Vale. politxea. Horre politxa badia. Hala, Eta txin-txin. hemen, txotxa hor dago, klaro, tarten Karo, dago. orduan, Ni gazta rapatu dut. ni bai. Betxo. Doja geroko utziko dugu. Hori da. Beraz, bueno, bixar hostia da ja. Bixar hostia da. Barikua, azkenengo hastia. Eta gu, bueno, hau jaten jarraitzuko, sushia, zerbeza pare bat bai, bengo. Nik gure eskarrik asko denek entzen, ba, gero korrek jana. Bueno, ba, netako gara gardua. Ale, agur biharte. Nire.